Gernulitiasia ohiko gaixotasuna da. 100% eragina eta 5 eta 10 arteko prebalentzia du Europan. Gizonezkoetan emakumezkoetan baino ohikoagoa da, eta 3. eta 5. hamarkaden artean gertatzen da gehien bat. Harri hauek, kolikoa behin eta berriz errepikatzean gelditzen da agerian normalean. Harri hauek tratatzeko eta beraz kolikoak saihesteko, gorputzez kanpoko litotrizia erabiltzen da tratamendu gisa. Gaur egun aukerako tratamentua izanik. Izan ere, kirurgia baino errazago aplikatzen da eta ez dago bezain inbaditzailea eta gainera konplikazio gutxiago dauzka. Litotriziaren efektua uhin talka bat sortu eta uhin hori kalkularengana bideratzean datza. Horretarako, ekografia eta erradiologia sistema bidez kontrolatzen da. Saio bakoitzean eman eta jasotzen den erradiazioa oso txikia izanik. Teknika honen helburua harria txikitzea edo bere masa murriztea da. Ondoren birrindutako harri zatitxoak gernu bidez kanporatzen direlarik. Gorputzez kanpoko litotrizia 1980an hasi zen erabiltzen. Orduan, urez betetako bainuontzi batean burutzen zen. Gaur egun aldiz, ohe baten gainean burutzen da. Prozedura mingarria izan ez dadin, sedazio bidez burutzen da. Gaur egun metodo egokiena da kalkulu gehienak tratatzeko. 2 zentimetro azpiko giltzurruneko harriak, ureterreko harriak eta maskuriko harriak. Hala ere, ezin dira harri guztiak prozedura honen bidez tratatu. Izan ere, zenbait muga badauzka. Adibidez, zenbait kontraindikazio, harriaren kargaren tamaina eta harriaren gogortasuna. Litotrizia egiteko kontraindikazioak, koagulazio arazoak, haurdunaldia eta beste zenbait arazo ere badira. Badaude gainera zenbait morfotipo litiasiaren tratamendua zailtzen edo eragozten dutenak. Esaterako, obesitate morbidua edota malformazio eskeletikoak ere. Konsultan jakinaraziko zaizu zure harria litotrizia bidez tratatuko dela. Prozedura, teknika eta konplikazioak azalduko zaizkizu eta sedazioa eta litotriziaren baimena sinatu beharko dituzu. Arabako Unibertsitate Ospitalean litotrizia saioak guztiz sedatuta egiten dira eta sedazio hori anestesia zerbitzuak eskaintzen du. Horretarako, prozeduraren aurretiko 6 orduetan baraurik egon beharko duzu. Norbaitek lagundu beharko zaitu, izan ere, prozedimentuaren ondoren ezin bai duzu gidatu, ez da ospitaletik bakarrik irten ere. Lehenik eta behin, eguneko ospitalera joan beharko zara, aurretik jakinarazitako egun eta orduan. Litotriziaren aurretik zenbait sendagai hartu edo utzi behar badituzu, antikoagulatzaile oralak edo aspirina, aurretik esango dizue nola jokatu beraiekin. Anestesistarekin aurrez aurre egindako aurre kontsulta batean edo eta telefonoz. Eguneko ospitalean zure nortasuna egiaztatu, bizi konstanteak hartu eta prestatu egingo zaituzte. Baimenak, baraualdia eta botikak egiaztatu ondoren, zaina bideratu eta ohean eramango zaituzte litotrizia unitatera. Bertara iristean, ohean etzan eta mugimenduak egingo dituzte ongi kokatzeko. Eta dena prest dagoenean sedazioarekin hasiko dira. Tratamendu saio batek bataz beste ordu eta laurden irauten du. Tratatu beharreko kalkuluan 3.000–3.500 uhin talka emango dituzte. Eta erritmo kolpeak entzungo dituzu tratamenduak irauten duen bitartean. Ohikoa da prozeduraren baitan sedazioaren eraginez loak hartzea. Eta sedazioak kentzen denean, sentsazioa atsegin bat sentitzea. Ondoren, zure ohera itzuliko zaituzte berriz, eta gero eguneko ospitalera eraman, bertan esnatu, suspertu eta alta eman arte. Gutxi gora bera litotrizia bukatu eta 2 ordura izaten da hori. Tratamenduari buruzko mediku txostena emango dizu orduan eta baita ondorengo eguneko jarraibideak ere. Era berean zuri eta zure laguntzaileari argibideak ahoz emango dizkizuete. Litotriziaren hurrengo egunean ohiko bizimodua egin dezakezu.
Alboko ondoriorik ohikoena tratamendu osteko hematuria da, hau da, pixan odol pixka bat edukitzea. Era berean gertaliteke tratamendu osteko egunetan harri zatitxo txikiak botatzea eta honek mina eragitea. Hori dela eta alta txostenean adieraziko da, kasu horietan ze neurri analgesiko hartu du. Litotriziaren konplikazio nagusia giltzurruneko hematoma da, gutxi gorabehera 100% arriskua du. Dena den, baimen informatuan daude gerta daitezkeen arazo eta arriskuak. Litotrizia saio bat errepikatu behar bada, litotrizia egin eta 3 astera egin ahal izango da giltzurruneko harrien kasuan eta itxarote tarte txikiagoa izango da ureterreko harrien kasuan. Gorputzez kanpoko litotrizia gaur egun prozedura eraginkor, eroso eta segurua dela esan daiteke. Hori dela eta bera erabiltzen da kasu gehienetan kalkuluak tratatzeko. Urologia konsultatik gure unitatera litotrizia eskaera iristen denean, lehenik eta behin medikoaren indikazioa baieztatzen dugu. Anestesia konsulta antolatzen dugu eta pazienteari telefonoz deitzen diogu esateko zein ordutan eta zein egunetan etorri behar duen. Pazientea litotrizia unitatera iristen denean, bere erosotasuna eta segurtasuna bermatzea da gure funtzioa. Horregatik, anestesistarekin batera datu guztiak baieztatzen ditugu. Sedazioak irauten duen bitartean eta segurtasuna dela eta pazientea monitorizatzen dugu. Sedazio hau ematen da zainaren bidez etengabe. Dena amaitzen denean, gutxi gorabehera ordu bat pasa eta gero, egiaztatzen dugu pazientea minik ez duela, ondo esnatzen dela, eta dena ondo baldin badago, bueltatzen da eguneko ospitalera.